Ongi etorri beste astebetez gure kanalera, gaurkoan emakumezkoen euskal taldeak errepasatuko ditugu. Dagoeneko gizonezko profesionalen taldeak eta gizonezko afizionatuen taldeak errepasatu ditugu, eta gaur emakumezkoenak errepasatuko ditugu. Emakumezkoen kasuan danak batera bilduko ditugu, ze bakarrik talde profesional bakarra dago Euskal Herrian emakumezkoena, Movistar Team. Beste guztiak, nahiz eta UCI taldeak izan, ez ditugu profesional talde bezala hartzen, gure ustez profesionala izatea ez dela maila bat, baizik eta da zure jarduna, txirrindularitza, profesioa izatea eta ohibide izatea. Beste talde hauen kasuan gehien bat txirrindularien kasuan ez da hola, afizionatu antzera dabiltzatelako, baina danak batera elkartuko ditugu eta orokorren Euskal Herriko emakumezkoen talde UCIak aztertuko ditugu. Baina beti bezala, guazen lehenengo errepasatzera zer gertatu den Euskal Errepideetan asteburu honetan. Batetik, Gipuzkoan bi Gipuzkoa mailako lasterketa izan ditugu, kadetena bat eta bestea juniorrena, biak larun batean izan ziren, kadeteek Beasainen lehiatu zuten lasterketa, Usurbe proba mitikoa, gero arratsaldean Azpeitian beste lasterketa mitiko bat, San Jose Saria, Loiolako santutegiaren aurrean hasita bukatu zena. Honetan berriro ere goizeko eskema berdina errepikatu zen, hasiera lasai eta ordekatzu bat, eta gero bi bortugazio honetan altzarteko bi igoera egin zituzten, altzarte mendate gogorra eta estua dela, eta bertan tropela bi basaretan asko txikitu zen, eta bi txirrindulari iritsi ziren Azpeitira garaipena lehiatzeko. Gainera, nabarmendu nahi dugu, eta Jon Auzmendi gure lagunari esker, lasterketa honetan lehenengo aldiz txirrindulariakek drona erabil zuela eta irudi ikusgarriak eman zituela. Eskerrik asko, Jon. Eta oinarrikoen lasterketekin jarraituz, Aiarako biraren hasiera izan dugu asteburu honetan. Aiarako bira kadeten itzuli nagusina Euskal Herrian, eta bertan lehenengo bi etapak lehiatu ziren Araban, eta egun interesgarriak bizi genituen txirrindulari zaleok, eta itzuli hau iragazi duena lehenengo pausoak eman ditu, baina oraindik ere asko falta da. Lehenengo asteburua izan da, hurrengo etapa bat izango dute, eta hemendik bi asteburutara beste bi etapa, bost etapa guztira izango dianak. Eta afizionatuei dagokionez, batetik Atarrabian Katxornaren ohimenezkoa izan genuen, emakumezkoen afizionatu junior eta kadeteak lehiatu ziala, bertan lasterketa motza baina interesgarria ikusi genituen, orain aztertuko ditugun ia talde guztiekin, Movistarrezik, eta ihesaldi batek eraman zuen lasterketaren protagonismoa ia lasterketa osoan zehar, eta ihesaldi bera horrek irabazi zuen lasterketa esprint baten, eta gure bideo ikusiz gero ikusiko zuen zeinek irabazi zuen lasterketa. Eta bukaerako nola ez, Aiztondo klasikoa izan genuen igande goizean, astea zu eta zizurgila arten, Aiztondo baiarari buelta pila bat ematen, Aiztondo klasika, urte luzez Espainiako koparen baitan, eta Euskal Herrian dugun klasika eta lasterketetik sonatuenetakoa da, Espainia mailako talde honenak etorri ziren, eta benetan ikuskizun paregabe ikusten nula. Gogoratu Mark Brustenga irabazi zuela,
baina batez ere nabarmendu nahi dugu Mikel Balzek emandako ikuskizuna. Mikel Balzek eguneko ihesaldia harrapatu zuen, mugara 120 kilometro falta zianen, eta hor mantendu zen mugarako 4 kilometro besterik ez falta zianen, eta bakarrik Marunstengak aurre hartu zion adunako azkeneko egoeran. Tristea, olako gauzak ikustea, baina txirrindularitza hola da. Zorionak Mikel Balzi egindako ikuskizun apartatik asko disfrutatu genuen eta sufritu beharekin. Txirrindularitza esan bezala olakoa da, zorionak bai Rustengari eta Kajarrolari, eta espero dugu biek ala biek lehia paregabeak ematen jarraitzea Euskal Herrian datozen lasterketetan. Eta guazen orain gure gaurko gaiarekin, emakumezkoen euskal taldeak aztertuko ditugu UCI mailakoak, profesionalak eta aficionatuak. Eta hasteko profesional taldearekin hasiko gara, Movistar Team taldearekin, gogoratu duela ja urte batzuk Movistar taldea emakumezkoen taldea sortu zuela, lehen Abarka Sports urte luzez gizonezkoen taldea izan du, eta orain emakumezkoena sortu du. Aurten aldaketa handia egin dute taldean, eta batez ere nabarmentzekoa izen handia fitxatu dituztela, eta bideo askotan eta Patxibilarekin egin genuen elkarretan komentatu genuen nola orain ja ez da Movistar Team emakumezkoen taldea gizonezkoen gandik sortutako gauza berria, orain ja da Movistar Team emakumezkoen taldea munduko talde honen artean lehiatzen dana, ez bakarrik Women's World Tourrean ibiltzeagatik, baina baita ere lasterketak lehiatzen da bilerako eta munduko txerrendulari honena dutelako. Nor eta anemiek mauleten. Movistarrek erabaki du esfortzua egitea eta anemiek fitxatzea eta momentuz emaitzak ematen ari da. Egia da oraindik ez duela irabazi, baina dagoeneko ikusi dugu honen artean adibidez Strai Bianchen. Baina Movistarrek ez du bakarrik anemiek fitxatu eta esaten genuen bezala anemiek fitxatu eta lasterketak irabazi taldea asko indartu du, nazioarteko txerrendulariak ekarri ditu, batez ere Emman Osgar orain arte emaitza oso onak ematen ari dana, bi lasterketetan bigarrena egin du. Pasaren astean egon zen itzulian Holandako iparraldean ere emaitza oso onak lortu zuen, podiuma inguruen ibili zelako, eta bizkanaka txerrendulari hau anemieken parera ez dut uste iritsiko hanik, baina bere tokia egingo du taldean eta lasterketak irabaziko ditu seguro. Eta Movistar Team taldea Euskal Herritarra izan da ere, Euskaldun bakarra dugu bere lerroetan, Lourdes Oiarbide, gogoratu Lourdes Espainiako txapelduna izan zela 2019an, txerrendulari ona da, eta laguntzeko prest dagoena taldeari, baina baita ere bere aurpegia emateko tokatzen zaionean. Errepasa ezagun Movistar Teamen plantilla, aurtengo denboraldirako. Katrin Alerud, Aude Bianik, Jelena Egik, Alicia González, Bárbara Guarisi, Seila Gutierrez, Sara Martín, Sara Euskaldun txapelketako sub-23 garaia izan zela iaz, sopelarekin, eta beste emaitza onak lortuta gero, baita ere Espainiako txapelduna 23 urte zazpikoetan, Movistarrak fitzatzea erabaki zuen. Emman Osgar esan bezala, emaitza oso onak lortzen agitan txerrendularia, Lourdes Oiarbide Euskalduna, Paula Andrea Patiño, Gloria Rodríguez, Alba Teruel, Lea Tomas, eta anemiek Bamleuten. Anemiek Bamleuten izan handia izango dena taldearentzat eta tropela osoarentzat. Guazen orain talde berritu batekin, Laboral Kutxa taldea berritua esan nahi dugu ze aurten UCI maila eskuratu dute, duela urte gutxi batzuk Euskadi Fundazioaren baitan sortutako taldea da, Euskadi Fundazioaren nesken taldea izango dana, eta aurten ja UCI maila lortu dute, pauso bat gehiago eman dute, gogoratu taldea oso gaztea dela, txerrendulari oso gazteekin, eta garatze prozesuan daudela, hauei ezin zaila eskatu gauza handiak egitea oraindik, ez gizonezkoen pare, euren taldeko gizonezkoen pare, baina bai pizkanaka tropelean euren tokia hartzea eta gutxienez Euskal Herriko Euskaldun eta Espainiako kopako lasterketak irabazten saiatzea. Esan bezala, talde oso gaztea da,
eta bertan ditugu Usue Elbizua, Enize Barrainkua, Irantzu Beloki, Tania Calvo, gogoratu Tania pistan aritutakoa dela, eta nahiko azkarra dela, Elena Cuenca, Idoia Eraso, Garazi Estebez, bera ere pistan aritutakoa, Subane Garai, Nekane Gomez, Eukene Larrarte, Usoa Ostolaza eta Paula Suárez. Paula, Espainiako txapelduna zirkokrosean. Taldea gaztea da, baina pixkanaka pausok eman behar ditu, txirrundulari onak ditu, Paula Suárez oso ona da, Atarrabian iesaldian sartu zen eta emaitza ona lortu zuen. Baita ere pistarrak, 3 pistar ona daude, Garazi Estebez, Eukene Larrarte eta Tania Calvo, 3 Espainiako selekzioarekin Europako txapelketetan eta munduko txapelketetan aritutakoak, oso maila ona dute eta taldeak aukera emango die 2 modalitateak uztartzeko, beraz talde gaztea, baina printze politekin pixkanaka garatzeko eta gauza politak egiteko. Guazen orain beste talde batekin, Bizkaia Durango taldearekin. Bizkaia, kolore arrosa, talde mitikoa gurean ja, urte desente eramazkite, aurten Agurtzan Elorriagaren zuzendaritzapean jarraitzen dute, taldea nahiko mantendu dute, egia da fitxaketa batzuk egin dituztela, baina iazko taldea nahiko mantendu dute. Zorionez haientzat, iaz Casa Dorada talde ustelera juntzianak 2 gutxienez bueltau dira, Sandra Alonso eta Lidia Iglesias. Sandrak lasterketak irabazi zituen Euskaldun txapelketan eta oso ondo ibili ohi da nazioarteko lasterketan, beraz zona emango dio taldeari eta irabazteko aukerak, nahiz eta pasaden igandean, Atarrabian, pixkat hankamu txarrepatu zituen eta ez da bat ere sartu aurreko tropelean, aurreko iesaldian, baina hor egon zian eta guain demoraldia luzea da. 4 euskaldun izango ditugu talde honetan, Amaia Lartitegi, June Herrera, Irene Loizate eta Irati Puig de Fabregas. Taldea bero osotasunean, zen bezala, Sandra Alonso, bueltan dagoela, Casadoradatik, Jurani Blanco, Espainiako txapelduna izan dagoa sub-23 mailan, Daniela Campos, Mercedes Carmona, Emily Fortin, Marina Garau, Ariana Gilabert, Nadine Micaela Gil, Lucía González, June Herrera, Elizabeth Holden, Euskaldun txapelketan maila oso ona emandakoa eta si acaso iaz Euskaldun txapelketa irabazteari utzi zion nazioarteko karrerak korritzeagatik, tartean giroa. Gero ere Lidia Iglesias, hau ere buelta datorrela Casa Dorada gaizki ateratako taldetikan, Amaia Lartitegi Bizkaitarra, Irene Loizate, Irati Puig de Fabregas eta Julia Sánchez Galea. Eta guazen gure azkeneko taldearekin, Sopela Women's Team taldearekin. Bizkaia bezala, haien plantilla mantendu dute, baina egia da fitxaketa gazte eta gehiago egin dituztela. Tartean Ines Kantera, iaz Bizkaiko loreak itzulia irabazi zuena, Espainia mailan oso ondo ibilitakoa, eta etorkizun oparuan txarrendulari espainiarra. Gogoratu, talde honetan ere Claire Stills dagoela, iaz Euskaldun txapelketa maila gorenean, elite mailan irabaziteko txarrendularia. Talde honek berez eduki behar ditu nazioarteko lasterketa, baina egia da aurten dana zailagoa izango da pandemiarekin, lasterketa gutxigo eta plazo gutxigo daudelako, baina taldeak bai Espainiako, bai Euskal Herriko eta bai lortu ditzazken nazioarteko lasterketetin egutegi polita emango die honako txarrendulari hauei. Batetik, 2 euskaldun, Naia Mondarain eta Inara Arroyo, eta haiekin batera Maria Banges, Ines Kantera, Bizkaiko loreak itzuliko irabazlea, Ane de Pablo, Maria Gómez, Andrea Mediero, Emma Ortiz, Molly Paz, Carla Bruñonosa, Sofía Rodríguez, Natalia Saiz, Adriana San Román, Paula Soler eta Claire Stills. Eta orain errepasatuko ditugu UCI taldeetan dauden beste euskal txerrendulari, ez da Euskal Herriko taldeetan ez egon. Batetik, bakarra dugu tamalez Women's World Tour talde baten, hau Ane Santesteban da. Esan dezakegu Ane gure referentea dela euskaldunontzat, azken urteetan emaitza eta maila onenak eman dituena, giroan oso ondo ibilitakoa da, batez ere mendi etapetan, orokorren itzuli
pixka luzeagotan, goratu emakumezkoetan ez daudela itzuli handik, baina 4, 5 eta 12raino giro bezala izaten diren itzulietan oso ondo ibiltzen da ane, portu horrekin, eskalatzailea da beraz. Egia da, anek ez dakara errematatze zena, asko gustatzen zaiola errematatzea, baina beti esperantza dugu ane behingoz irabazten hasteko eta garaipen politak lortzeko. Eta ziakaso hori izan da bere talde aldaketaren arrazoia, aurten Bike and Change taldean dago, iaz arte talde potenteena zana eta seguru aurten potenteena izaten jarraituko gulan, ez da euren liderra Anemiu Gaulenten guain Movistarren dago, baina talde potentea izaten jarraituko dute, eta ane imaginatzen dugu ara jundara lasterketak irabazten saiatzera. Jarraian beste euskaldun batzuk ditugu, batetik AR Monex taldean Eider Merino dugu, Eiderrek Movistar Team utzi du eta aurten iaz Astana Women's Team zana orain Mexikoko enpresa batekin lotu gana eta izena udakana, AR Monex Team. Eiderrek aukera berriak eta diferenteak bilatu nahi ditu. Eiderrek baditu zenbait garaipen eta giroan ere oso ondo ibilitakoa da. Eider ezagutzen duzuenok bakizue txirrindulari txipia, txirrindulari eskalatzaile hutsa dela eta garaipen politak lortuta azka, Espainiako txapelduna izandakoa, baina agian talde aldaketak ekarriko dio Eiderri aukera garatzeko eta garaipen politak eta benetan izen oso ona egiteko nazioarteko txirrindularitzan. Eta gero beste 3 taldeetan ditugu beste hainbat txirrindulari euskaldun, batetik iaz gaizki ateratako, baina aurten badirudi zeo zer egingo duen Burgos Alimenta taldea, iaz Casadora da, gaizki atea zana, eta hainbat txirrindulari baztertuta utzi zuena, ordaindu gabe eta egoera oso kezkagarrian, aurten euskaldun bakarra izango du bere lerroetan Burgos Alimenta taldeak. Hau, Ainara Elbusto Nafarra izango da. Ainara iaz ikusi genuen zeko gu dazkan horrenik txernean ibiltzeko, txernulari erasokorra da, oso ondibili ikusi genuen, Nafarroako txapelduna izan zen iaz Zendea de Galar lasterketan. Aurten taldearekin jarraitzea erabaki du eta beste aukera bat ematea taldeari ea ondo ateatzen den eta egutegi eta eskaintza ona egiten dioten. Beste talde batera, orain Galizara goaz, gure bi txirrindulari jun baitia Galizara. Batetik Garazi Korta eta bestetik Enara López. Enara duela 2 urte Bizkaian ibilitakoa eta iaz Casadoran ibiltzen saiatu zana, nahiz eta gero taldea horrelatea zen. Eta, Enara txirrindulari oso ona da, emaitza oso ona lortutakoa, Sub-23 Espainiako txapelduna, oso progresio onarekin, baina tamalez aurten eroriko batek bere denboraldia zera zaildu du, baina badakigu Enara goguekin dagoela eta pixkanaka errekuperatzen dijoala eta espero dugu denboraldiko bigarren erdialderako martxan egotea. Eta bukatzeko, azkeneko taldean, NK taldean, 3 euskaldun ditugu, 2 txirrindulari eta gero zuzendari bezala Eneritz Iturriaga dugu, Eneritz gogoratu txirrindulari profesionala izan dakoa urte luzez. 2 txirrindulariak, Zaloa Ramos eta Zehortze Izazidea, biak goguekin denboraldi on bat egiteko, Zehortzak urte luzez ibili da hainbat taldeetan, maila ona ematen, bera ordekako lasterketetan maila oso ona ematen du, eta ikusiko dugu talde honetan ze garatzeko aukera duten. Eta eskerrik asko zuei hor egoteagatik, honekin bukatu dugu euskal taldeen errepasoa, hurrengo asteetan txirrindularitzaren beste esparru batzuk aztertzen jarraituko dugu, pandemia gusten dugun pixkanaka normaltasunera edo gure bizitza aurreko bizitzara bueltatzea. Gu lasterketak badiru egite aurrera jarraituko dutela, itzulia te joka dugu eta beste hainbat lasterketa polit. Eskerrik asko danei eta hurrengo aste arte.